Z-aretoan aurkezten dugun lana San Simoni 72 da, pelikula bat. Eta 2022 urtean egin genuen, Mirari eta biok. Pelikula oinarritzen da ikerketa batean, 80. hamarkadan Lizasoko herrian egon zen komunitate baten inguruko ikerketa batean. Gure lan prozesua izan da Irati eta biok, bai errodajean, bai muntaian dena egin dugu batera. Orduan, adibidez, grabatzeko orduan, berak kamera zuenean nik nuen soinua edo aldrebes, baina beti izan da bion artean egindako bide bat, prozesu bat, eta azkenean horrek ere ematen zigun askatasun bat erabakiak prozesuan zehar, momentuan hartzeko, baina hala ere, baziren ere muga batzuk edo limitazio batzuk bakarrik bi pertsona ginelako.